Balzenekien ate-joka eskualdeko jairik tradizionalerak ditugula? Adi, asteburu honetako agenda bideoari. Otsaiaren lehenengo egunean, larun batean, Laudion San Blas jai famatua. Eta Urduñan kintoak. Eta horretaz gain, Urduñan zagarrondoaren barietateen banaketa eta Laudioko Renfe parkinean Iruñako arostegia gelditu Marifara joateko hitzordua. Gandean, ekintza mordoa Laudion eskola kiroleko mendi irteera. Eiakurin 28. eskola krosa. Orbeko etxean, jantoki herrikoia eta txarraska basauriko gaztetxearen liburuaren aurkezpen. Eta faktorian, bi ekintza. Minbiziarekin bizitzea olerkietan eta Margo eskolaren erakusketa. Gogoratu info osoa aiaraldea.es webunean duzuela. Otsaia, jai giro ederrean hasiko dugu. Ondo pasa!